Kaixo Maie, Kaixo. gaur torri naizona eta benetan kriston ilusioa injost, nire saseiarekin alderatuta, ni etorri nitzanean praktikamente emakume bakarra nitzan, eta gaur kriston emakume pila ikusi ditut hemen bueltan. Eta, bueno, geixo esango dut garaiaretan, etzan oso ohikoa mekaniko izenarekin lanpostu bila joatia. Ni suertia izan dute, baina problemak egote ziren. Nire kasuan egin ditut mekanizazio ikasketak, diseinu mekaniko ikasketa, estanpazio ikasketa, da, mekanika aldetik mundu dana ikasi dut, eta ez dut inungo arazorik eduki lan munduan hanka sartzeko. Jose ondo, aurrera goiatzen seinali, ez da? Bai.